Oso bero dago hemen. Joan gaitezen igerilekura freskatzera. Ara. Cool. Bikain, prest nago. Nora zoaz, Alex? Igerilekura noa. Baina ahaztu zaizu igerilekuko txanoa. Bai, noski. Alex, Zer, toaila ahaztu duzu. ados aita. Eskerrik asko, aita. Alex, Zer, betaurrekoak ahaztu dituzu. ados. Eskerrik asko, aita. Alex, itxaron. Zer nahi duzu? Igeriketako hegalak ahaztu zaizkizu. Ondo da. Eskerrik asko. Cool. Alex, Zer, Alex igeriketa txalekoa ahaztu zaizu. besteste Asia. Ez hau bakarrik, Alex. Alex? Ados, ondo pasa orduan. Oi. Alex? Erabat ahaztu zait, eraman behar zaitu. Shangri-La hotela joango gara. Azkenik igeri egitera noa. Aita. What? Alex, zer gertatu da? Begira, aita ura oso zikinda. Oi. Garbitu dezakezu hau, mesedez? Cool. Azkenik igeri egin dezagun. Oso hotza, aita, zatoz hona. Aita, zatoz hona. Zer gertatu da, Alex? Ura oraindik hotza dago. Benetan. Oso hotza dago, Alex, eman iezadazu minutu bat. Oi. Aita, zatoz hona. Ow! Eskerrik asko, aita. Igeri egiteko prest nago. Aita, zatoz hona. Cool. Aita, zatoz hona. Zer gertatu da, Alex? Krokodilo bat dago. Non dago, nik ez dut ikusten. Ara, begira. Benetan, ez dut ikusten. Barregarria zara. Hostailu bat da, Alex. Hostailu. Begira, igeri egin dezagun elkarrekin, Alex.
Zer. Alex itxaron niri. Itxaron niri. Goza dezagun ur parkea. Kaixo lagunak, grabatu dezagun bideo bat elkarrekin zatoz. Telefonoa ez da onartzen, galdu ditzakezue telefonoak. Gero, jolastu dezakezue telefonoekin. Ongi da. Excellent. Begira altuera hau. Gelditu. Ezin zara ur parkean korrika ibili, irristatu eta erori egin zaitezke, oso arriskutsua da. Zer egin behar dugu orduan? Poliki eta arretaz ibili behar duzue. Orain ondo dago. Olatua, olatua. Hau dibertigarria da. Bai, divertigarria. Ze ondo. Atlantiseko ur parkea da onena. Oso lasaigarria. Maite dut leku hau. Ai, bero handia dago. Kontuz, ez ahaztu eguzki krema eta txanoak babestu behar duzu larrua zala eguzkitik. Ados, saiatuko naiz. Aha. Aupa, orain asko hobe dago, eskerrik asko. Hello. Zer iruditzen zaizue igerilekuko festa bat egitea? Let's go! Ez musika alturik, bizitariak asaldatzen ditu. Barkatu. Aha. Joan gaitezen, laguna. Goze naiz. Hamburguesa bat nahi alduzu? Bai, eskerrik asko.
Ez da janaria onartzen, bukatu janaria eta itzuli. Ados, ados. Nik vanilla nahi dut. Txokolatea nahi dut. Eta nik txokolatea. Txokolatea nahi dut. Euria ari du. Adi tximizta abizua. Ei, ez korrika egin. Gelditu. Hey! Ezin zara igerilekura joan arropa hauekin. Ados. Non alda dezakegu arropa. Hemen alda ditzakezue arropak. Fuga. EPA. Itxaron ni. Zerbait gaizki dago. No way! Aha, dirudienez, ondo dago orain. Zer dago gaizki berriro? Ezin zarete hemen egon zuen gurasorik gabe. Ados. Oh, yes. Amona gurekin dago. Yes. Beraz, joan gaitezke igerilekura orain. Nice job! EPA. Oh, yes. Fuga. Okay. Gelditu. Au, Ezin zara igerilekura jauzi egin. ados. Ezin zara hemen jauzi egin. Aspertuta nago. Ideia bat dut. Mutilak, atera dezagun selfie bat elkarrekin. Oh, yes. Excuse me? Ezin duzue telefonoa erabili igerilekuan. Wow, hau izugarria da. Gauza hau probatu nahi dut. Ni. Mesedez, zatoz hona. Oh, yes. Ez da bitzirik onartzen ibiltzeko baloian. Amaitu dut. Yes. Oh, yes.
Gelditu. Zer, berriro. Ezin zara goitik behera irristatu. Ez da segurua. Ados. Ados. Oh no! Oh no! Gelditu. Barkatu gure jokabideagatik. Barkatu, ez dugu berriro hau egingo. Ados, lagunak. Beti gogoratu segurtasun arauak. Eta ez jaiak inoiz apurtu. Izango zaitez zaitez adeitsu. adeitsu.